Nicolás Copérnico. 1973ko otsailaren 19an jaio zen. 1553ko maiatzaren 24an hil zen. Polonian jaio zen, matematika eta astronomia asko zekien. Historiako astronomo garrantzitsuenetariko bat izan zen Nicolás Copérnico. Modernoaren aita izan zen, diplomatiko eta ekonomista izan zela esan dezakegu. Ospetsua egin zen hila gero, proposatu zuen planeta ibilduari buruzko heliozentrismoari esker. 1550 eta 1554 bitartean Koperniko